Gai honetako lehenengo bideoan ikasi genuen dirua bi motatan sailkatzen zela. Legezko dirua alde batetik eta banku dirua bestalde. Bideo honetan, banku dirua ikasiko dugu sakonago. Familio gordailuetan dugun diruari banku dirua esaten zaio, baina kontu izan behar dugu adierazpen honekin bankuez gain, aurrezki kutxak eta kreditu kooperatibak ere osatzen dutelako banka sistema. Banka sistemaren jarduera aurreztaileen legezko dirua jasotzea, finantziaketa behar duten ekonomia eragileei maileguan emateko da, batik bat. Teorikoki, bankuek aurreztaileen diru guztia gorde beharko lukete haien kutxetan, baina praktikan hori ez da gertatzen. Bankuek aukera dute gordailuetako diru gehiena inbertsio errentagarrietan inbertitzeko, beti ere gordailuen 1% gordez. 1% honi erreserba zatikatua deitzen zaio, eta bezeroak dirua atera nahi dutenean erabiltzen da. Normalean, aurreztaileek ez dugu egunero aurreztutako diru guztia erabiltzen, eta horregatik bankuek nolabait jokatzen dute gure diruarekin errentagarritasuna lortzeko. Banku, kutxa eta aurrezki kooperatibak independienteki lehiatzen dute, baina banku zentralaren menpe daude zeak. Europako banku zentralak zenbait diru politika zuzenduko ditu diruaren zirkulazioa eta bankuen erreserba zatikatuak kontrolatzeko. Europako banku zentralak 2% zehazten du banku guztien erreserba zatikatua, eta kopuru honi legezko kutxa koefizientea deitzen dio. Kutxa koefizientea oso garrantzitsua izango da mantentzea aurreztaileei nahi izatekotan eskatzen duten dirua banatzeko. Imaginatu zer gertatu litzateke bankuek aurreztaileen diru guztia maileguetan emango bazuten. Posible izango zuten dirua aurreztaileei eman eskatuko luketenean